Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi, ongi etorriak Xaloa telebistara. Iraiak 13 dugu gaurkoan asteazkena, egunez egun, Iruñerriko hotsak eta zaratak saioan gaituzue. Arratsaldeon zuri ere, Ainhoa. Arratsaldeon, Larraitz. Zer moduz hasi duzu egun eguzkitsu hau? Bai, hobeto egoten da, ez da, jalean. Bai, temperatura goxoagoa, ez da? Bai, hori da. Egia esan horrelako egunak uste du ja udazkena iritsi aurretik gutxi izanen ditugula. Bai, irailean ja dagoena da. Bai, aprobetxatu behar beraz. Bai. Gaurkoan gainera, atzo susto ederra egon zen, ez? Bartzelonan alarma faltsu bat izan zen, baina bueno. Bai, gainera aurreko egunean hori diada izan da ere, data proposa, ez, horrelako gauzak egiteko. Gaurkoan zer dugu efemerideetan? Zer gertatzen da gaurko egunarekin? Beno, hori alde batetik historia kontuak, baina gero ikusiko ditugu, eta bestalde bideo-joku famatu bat ere ateratzen salmentan lehendabiziko aldiz. Gero ikusiko dugu ere. Eta gaurkoan protagonista nagusia egunkarietan Nafarroari begira kirol kontuak ditugu protagonista nagusiak. Joseba Fernandez izan ere etxera itzuli da, patinatzailea eta gainera 3 domin eta munduko titulu bat irabazi du, beraz ez da gutxi. Gara egunkarian bestelako kontuak ditugu azalean, bertan Madrid eta Kataluniaren arteko tirari protagonista nagusi, eta berri egunkarian Frantziako kontuak ditugu, izan ere herria altxatu egin da Macronen lan dekretuari aurre egiteko, eta horren inguruko xehetasun gehiago izanen ditugu. Az gaitezen gaurko efemerideekin. Gaur bezalako egun batean 1923 urtean, Primo de Rivera militarrak Espainian estatu kolpea eman zuen. Hori dela eta 1876ko konstituzioa eta parlamentua bertan bera utzi zen eta diktadura ezarri zuen. 1985 urtean Japonen Nintendo konpainiak Mario Bros bideo-jokua atera zuen salmentan. Gaur egun Mario Bros da Nintendo konpainiaren ikono nagusiena eta bideo-jokuen arloan ere sinbolo garrantzitsuena. Azter ditzagun gaurko lerroburu nagusiak Aitziberren eskutik. Arratsaldeon Ainhoa, arratsaldeon Larraitz, hauxe dira gaurko nagusiak nagusiak. Gaurko eguneko albisteekin hasteko Sanferminetako azken egunean izandako bortxaketa baten ustezko egileak kartzelara bidali dute. 15 urteko emakume bat bortxatu zuten Milagros auzoan. Kartzelera bidali dute ustezko erasotzailea 32 urteko iruinarrak. Bertzale Kataluniako prozesuan PP duen jarrera kritikatu du Nafarroako parlamentuak. 4 adierazpen aurkeztu dituzte eta PSRena ateri da aurrera soilik. Eta UPN Euskalduna naiz eta zu programaren aurka jarritako salaketa artxibatu du epaiak. Epaiak ebatzi duenez ez dago Espainiaren kontra. Aurrera eginez albisteekin, Txantrako parke berriak badu diseinua. Begi-bistan taldearen proiektuak irabazi du Txantrean parkea sortzeko ideiarik onena izan duelakoa. Aurrera eginez, tren sozialaren alde eta elite ekonomikoei onura egiten den tren eredu baten aurka egin du sustrai erakuntzan. Eta Zirigor saretako programazioan 314 ikastaro eta 40 bisita gidatu atera dituzte, izen emateko epea zabalita. Eta albistekin bukatzeko, 9 ikasle baino gehiago parte hartuko dute ikasturte honetan irakurtzailetasuna sustatzeko udal programan. Eskerrik asko Aitziberriturri, eguneko lerroburu nagusien berri emateagatik. Orain egunkarietako azalekin aurrera eginen dugu. Diario Navarra egunkariari dagokionez gaurkoan hauxe dio lerroburu nagusiak. Nafarroan 1000 adin txikikok beren abizenen ordena aldatzen dute amarenari lehentasuna emateko. 1989 geroztik egin daiteke aldaketa hau familiak adosten badu.
Bestalde, gaurko argazkiko protagonista Joseba Fernandez patinatzailea dugu, harrera onena txapeldunari, Txinan 4 domin irabazi eta gero Joseba Fernandez patinatzailea etxean da, argazkian lagun eta senideekin ageri zaigu Herripagainan. Bestalde, kontu gehiago gaurko Diario de Navarra egunkariko azalean, batetik Japoniak sari artistiko nagusia eman dio Rafael Moneo tuterarrari, eta bukatzeko Espainiak Esloveniaren aurka jokatuko du Eurobasketeko final aurrekoa. Bestelako kontua gaurko Diario de Noticias egunkarian, hauxe dio lerroburu nagusia gaurkoan, epaileek presioa areagotu dute komunikabide eta erreferendumaren aldeko ekitaldietan. Hau ez bakarrik, izan ere auzitegiek informazio eskubidea mugatu nahi dute eta TV3 telebistari urriaren 1 inguruko edatzea debekatu diote. Fiskaltzak mosoi galdeketa ekiditzea exigitu die. Bestalde, gaurko argazkiko protagonista Diario de Navarra egunkarian bezala, hemen ere Joseba Fernandez dugu, urrezko patinatzailea etxean. Joseba Fernandez Txinatik etxera itzuli da, munduko titulu bat eskuan duela eta 3 domina. Hortxe ospakizunetan ikus ditzakegu bere lagun eta senideekin. Eta bestalde, 2 kontu gehiago azpimarratuko ditugu, batetik Nafarroan, hezkuntzak 17 milioi inbertituko ditu obra eta eskoletan, eta bestalde, telefono mobil kontuak, Applek iPhone X-a aurkeztu baitu. Eta bestelako gaiak protagonista nagusi gaurkoan Gara egunkarian, lerroburu nagusia hauxe dio Madrilek mosoak eta TV3 seinalatu ditu, baina hautetsontziek aurrera jarraitzen dute. Akordio handiak PSC alderdia dagoen herrietan erreferenduma aurrera ateratzeko, besteak beste Terrassa eta Granollers bezalako herrietan. Argazki nagusian gaurkoan Puigdemont eta mosoen arduradun nagusia ikusi ditzakegu diadako egun bateko argazkian. Bestalde, lerroburu txikiago batean Frantziako kontuak izan ere erantzun herritarra Macronen lan dekretuaren aurrean, argazketa guzti dugu beko aldean, eta bukatzeko beste 2 albiste gehiago, Montoro eta PP kezkarik gabe agertu dira PNVk 2018ko aurrekontuak babestuko dituelako. Bukatzeko Euskal Herri osora edatuko da 17. bertsolari txapelketa. Eta aurrera egin dezagun berri egunkariarekin, lerroburu nagusian gaurkoan alderdi bateko kontuak ditugu, Aralar desegitea proposatu du zuzendaritzak helburuak beteta. Ezker Abertzale Zibil eta Zabalaren bilgunea izateko sortu zen eta zuzendaritzak uste du EH Bilduk betetzen duela gaur egun espazio hori. Bestalde, gaurkoan Frantzia dugu ere protagonista nagusi, Macronen lankodeari ezetz esan diote kalean eta manifestazio baten irudia ikusi dezakegu erdialdean, CGT eta Sud Solidairek deitu eta labek bat egin dute manifestazioan. Beste 2 kontu gehiago azpimarratzekoak, Frantziak ernalketa lagundua egiteko eskubidea zabalduko du eta bukatzeko konstituzionala Kataluniako legea ere baliogabetu du. Eta bukatzeko joan gaitezen Euskal Herri Erratiko lagunen agerkarira, 3 albiste nabarmentzekoak, batetik Aralar alderdia desegitea proposatu du zuzendaritzak, hortxe ikusi ditzakegu Aralar alderdiko 2 pertsona ezagun, Patxi Zabal eta bien artean. Bestalde, ikasturte berriari hasiera eman diote Marsillako ikastetxean eta horren erakusgarri dugu bertan agertzen den bideoa. Eta bukatzeko Sanferminetan 15 urteko gazte bat bortxatu zuen ustezko erasotzailea kartzelaratu dute. Jarrai dezagun gaurko eta aste honetako agenda ikusten. Gaur Zizurreko jaiak hasiko dira. Egun osoa izango da eta igandera arte iraungo dute. Gaur ere erakusketa egonen da iraiak 24 arte. Inguratzen gaituena izenburua dauka, sarrera doakoa da eta Zitadelako armagelan izango da. Gaur ere fotografia erakusketa. Burlatako kulturetxean doako sarrera dauka eta 3. fotografia desfokuratuaren astearen barne dago.
Ostiralean kontzertua izanen da, Navajita Platea, 25 urte, Zentral Cafe Antzokian izango da eta sarrera 25 euro balio du. Baluarte Jauregian ostiralean, arratsaldeko 8:00, 15 euro balio duen kontzertua izango da Nafarroako Orkestra Sinfonikoaren eskutik. Ostiralean ere, La Carbonera Tabernan, Mar Bandeja de Plata taldeak tributua egingo du Antonio Begari. Gaueko 10:30 izango da eta doako sarrera dauka. Ostiralean eta larunbatean, Prefiero que seamos amigos antzeslana egonen da Gaiarre Antzokian. Ordua, arratsaldeko 8:00 izango da eta sarrera 24 eurokoa. Larunbatean, Jokuen eguna familian ospatuko da Burlatako Udal Parkean. Izenburua, Zomorroekin jolasten. Ordua, goizeko 10:30 ordu 2 arte eta arratsaldean 4:30 5:30. Igandean ikuskizuna egonen da, Magic Espectacular. Gaiarre Antzokian izango da, arratsaldeko 7:00 eta sarrera 15 eurokoa. Igandean ikuskizuna euskeraz, Astronauta, abestiak eta koreografiak izanen dira, sarrera 3 eurokoa da eta ordua arratsaldeko 5:30. Iruñerriko udalerrietako berriak ezagutzeko unea iritsi da Larraitzen eskutik. Iraiak 13 dugu gaurkoan asteazkena ikus dezagun zenolako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñean eta Iruñerrian. Iruñarekin hasteko 9.000 ikaslek baino gehiagok parte hartuko dute ikasturte honetan irakurtzaletasuna sustatzeko udal programan. Udalaren tokiko gobernu batzarrak onetsi du 54.000 euro joko duen kontratua luzatzea. Eta bestalde udalak pasealdiak antolatuko ditu aste honetan adinekoendako eta mugikortasun urriko pertsonendako bizi trizikloetan. Bizikleta adin guztientzat programaren barruan. Mugikortasunaren hilabetearen jardueren barruan izen ematea zabalik dago bizikletak eramateko voluntarioei zein erabiltzaileei. Eta bestelako kontuak ere baditugu Iruña aldean, begibistan aurre proiektuak irabazi du Txantreako hegoaldeko parkearen lehiaketa, 5 finalisten artean aukeratua izan zen, hiritarren ekarpen gehien biltzen dituen proposamena da gainera. Eta 2018ko tasa eta prezio publikoak izoztu eginen dira, aurrera egiteko irizpideetan oinarrituz sakonduko da neurri hauetan. Eta bestalde musika kontuak ezagutzeko aukera ederra izanen dugu ere aste honetan, Pablo Sarasateren inguruko tailer artistiko bat egonen da ostegun honetan, Kondestable Jauregian. Datorren astean ere kontzertu eta tailer bat izanen dira Sarasateren figura hobe ezagutzeko. Eta Redin eta Kruzat Jauregia zaharberritzeko proiektuaren idazketa barkatu onartu du Iruñeko udalak zentro komunitario honetan kultura eta gizartea sustatuko dira. Eta bestalde 2017 urtean trebatu proiektuan 20 enpresek parte hartu dute, etxe bizitza eta etxabea konpontzeko ardura izan dute. Aurrera egin dezagun lehenik eta behin asteazkenero egiten dugun moduan, Eguesibarrekin, mugikortasunaren astea ospatzen ari da egun hauetan, iraiak 11 eta 17 bitartean mugikortasunaren astea ospatuko da, udal web orrialdean eskuragai daukazue jarduera guztien egitaraua. Bestalde iraiaren 16an datorren larunbatean, Sarrigurengo eguna ospatuko da, kale jira musika kantuz edota herri bazkaria izanen dira eta gauza gehiago ere antolatu dituzte egunean zehar. Goazen Etxauri aldera oraingoan, 2017-18 jarduerei begira xehetasun guztiak udal web orrialdean dituzue eta izen emateko epeari dagokionez irailaren 15 izanen duzue azkeneko. Kontu gehiago Etxauri aldean izan ere antzerki tailerren 4. topaketa izanen da iraileko larunbatetan, urrengo hitzordua larunbata honetan izanen da Irurtzungo antzerki tailerraren eskutik. Eta Etxauriko udalak hainbat diru laguntza banatuko ditu, besteak beste euskara ikasteko laguntza bat izanen da eta bestalde batetik euskarazko udalekuetarako. Eta kirol kontuak ere baituzte Etxauri aldean, izan ere areto futbola egiteko aukera egonen da 6-8 urteko neskato eta mutikoentzat izen emateko epea irekita dago. Eta aurrera egin dezagun Ezkabarterekin, 2017-18 ikasturterako hainbat jarduera kaleratu dituzte, besteak beste aurtengo berrikuntza borroka librea izanen da. Eta bukatzeko joan gaitezen Galarreko zende aldera, hemen ere badituzte hainbat kontuetan. Aizkibel mendi taldeak 2017ko irailetik 2018ko ekaina bitartean irteeren
egutegia dagoeneko prest dauka. Eta bukatzeko 2017ko ekonomia jardueren gaineko zergaren bandoari dagokionez, borondatezko ordainketa egiteko epea irailaren 27an bukatzen da. Eta ikus dezagun ondoren orduetan zenolako eguraldia izanen dugun.